Noizbait kreazionista batekin eztabaidatu baduzu, ia ekidin ezina den galdera bat egingo dizu. Evoluzio egia bada, orduan, zergatik daude oraindik txinpantzeak? Hau, gure arbasoak da. Evoluzioa ulertzeko tresna bat. Gaur lehen aldiz beste adaxka batekin elkartuko gara. Txinpantze eta bonoboena. Orain arte egin dugu natal guztietan gizakion eta soilik gizakion arbaso direnei buruz hitz egin dugu. Atzera egin dugu beste homo espezie batzuk ezagutzeko. Eta aurrekoan, australopithekusak ezagutu genituen. Guztiak dira gure adaskaren parte. Baina atzera egiten badugu, egongo da une bat non gure arbasoak, txinpantzeen arbasoak ere izango diren. Gogoan duzuen nola aipatu genuen eba mitokondriala, munduko gizaki guztien arbasoa dena amaren bidetik? Bada, munduko gizaki eta txinpantze guztien amona existitu zen. Noiz? Kalkulatzeko erabiltzen den metodoren arabera, orain dela 6 milioi urte artean bizi izan zela uste dugu. Gogoan alduzu lehen atalean aipatu genuen eskailera eta zuhaitza? Eskaileraren metaforarekin pentsa dezakegu evoluzioa lineala dela, eta gizakia txinpantzeetatik evoluzionatu zutela. Izan ere, gizakia txinpantzea baino evoluzionatua dago, ezta? Ba ez, hor dago metaforaren arazoa. Txinpantzeak eta gizakiak biak dira zuhaitzaren osto. Biak iritsi dira gaur daino eta biak daude moldatuta euren bizimodurako. Horregatik daude oraindik txinpantzeak. Ez dugulako evoluzionatu txinpantzeengatik, baizik eta biok dugu arbaso berbera. Ez gara tximinoen ondorengoak. Tximino afrikar arraroak gara. Baina, nolakoa zen arbaso hori? Hau galdera zaila da. Izan ere, txinpantzeak eta bonoboak oianean bizi dira, eta oianeko lurzorua ez da ona fosilak sortzeko. Hiltzen diren animali gehienak laster deskonposatzen dira, eta ez dago baldintza honik lurperatuta izateko. Gizakion eta soilik gizakion arbasoak ez bezala, gure arbaso komuna ezen bizi ingurune lehorretan. Eta horregatik, oso zaila da txinpantzeen eta bonoboen leinuko aintzinako fosilak aurkitzea. Baina nolakoa zen irudikatzeko, baditugu oinarri batzuk. Beste primate guztiek gorputza ile sendoekin estalita dute. Gizakiak gara hor arraroak. Litekeena da txinpantze eta bonoboekin partekatzen dugun arbaso komunak ere ile sendoa izatea. Buruaren forma eta tamaina aldatzen joan da, nabarmen gizakion adarrean. Baina txinpantzeen eta beste aideen buruzurra eta gure arbaso urrunena ere antzekoak dira. Litekena da gure arbaso komunak garuna gaur egungo txinpantze baten antzekoa izatea. Txinpantzek tresnak erabiltzen dituzte. Gizakiek sagardotegi batean erabiltzen ditugunak bezala. Intxaurrak apurtzeko, txotx batekin termitak izatzeko eta behar denean kolpeak emateko. Hernaniko gauetan ondo ezagutzen dituzte bonoboak zein txinpantzeak. Erpurua eta hatz txikia elkartu ezin badituzte ere, nahiko trebeak dira tresnak hartzen eta erabiltzen. Bonoboek ere erabiltzen dituzte tresnak, adibidez zuloak egiteko edo harri bat mugitzeko. Beraz, litekena da gure arbaso komunak ere tresnak erabiltzea. Txinpantzeak eta bonoboak orojaleak dira, baina bere dietaren pisu nagusia fruta eta hostoak dira. Noizbenka izatzen dute eta intsektuak janoi dituzte. Homo generoa agertu arte ez dugu uste haragia oso garrantzitsua zenik dietan. Gero bai, burmuina handiegoak proteina gehiago eskatzen dituelako. Eta gure arbaso australopithekusen lehengusu izan ziren parantropusak belarjaleak ziren. Bai, gure arbasoek ere bazuten lehengusu vegano bat. Beraz, guztion arbaso komuna ere orojalea zela uste dugu. Batez ere belarjalea, baina noizbehinka dieta osatzen zuela ugaztun txiki intsektu edo aurkitu alzuen haragiarekin. Eta portaerari buruz, ezin dugu gehiegi izan. Txinpantzeek bortizkeriaren bidez konpontzen dituzte euren arazoak. Gizakiok gerraren bidez perfekzionatu dugu teknika. Baina txinpantzeak bezain zenide dira bonoboak, eta bonoboek sexuaren bidez konpontzen dituzte euren arazoak. 1960ko hamarkadako hippiek proposatu zuten bonoboak zirela gure aiderik gertukoenak. Maitasun askea edatzeko saiakeran. Ez da horrela, baina saiakera ulergarria zen. Beraz, tentazioa argia da. Gure arbaso komunak antza handiagoa zuen gaur egungo txinpantzeekin, gaur egungo gizakiekin baino. Baina tentazio gure arbaso komuna ez zen txinpantze bat. Baizik eta orain dela 8 milioi urte bizi izan zen primate bat. Urte luzez, giza evoluzioa azaltzerakoan, gaur egun bizirik dauden primaten argazkiak eta irudiak erabilizan dira, gure arbasoak irudikatzeko. Eta horrek, uste okerra sortzen lagundu du. Hau, gure arbasoak da, eta ikusgelan zaude.
Gustatu bazaizu, arpidetu eta eman like. Urren arte!